Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Gaur da, bai, azaroak 19, iritsi da eguna. Bazen garaia. Martxoaren 8 eta gizonen eguna noiz galdetzen duzuen gizonkote guztientzat. Heldu da zuen eguna. Gaur azaroak 19 asteazkena gizonen nazioarteko eguna da. Zorionak Patxi, Jose Luis, Mikel Eusebio, Iker Aitor, Francisco, gora borroka... Azaroaren 19 ospatzen den gizonaren nazioarteko eguna 1982an ezarri zuen Thomas Auster irakasleak Missouri Kansaseko Unibertsitateko ikasketa maskulinoen zentroko zuzendariak. Bere aitortza globala 1989an hasi bazen ere, data horrek garrantzi handiago hartu du azken urteotan maskulinitateari eta gizonek gizarteari egiten dizkioten ekarpenei buruz hausnartzeko aukera gisa. Negar batean, amaren besoen goxoan. Ez dizut gezurrik esango, nik ez daukat ezer ospatzeko gaurko egunez, baina tira, gizon talde batek webgune bat sortu du egun honen harira eta egun honen garrantzia aldarrikatzeko gauza batzuk idatzi dituzte, nik kuskusiatzen ibili naiz. Bertan, egun honen garrantzia azpimarratzeko hainbat argudio erabiltzen dituzte. Gizonok bataz beste 4-5 urte lehenago hiltzen garela emakumeak baino, gizonek biriketako minbizi izateko ia 2 aldiz arrisku handiagoa dutela emakumeek baino, edo gizonek emakumeek baino ia 2 aldiz arrisku handiagoa dutela bihotzeko gaixotasunak izateko. Behintzat ez dute aldarrikatu behar emakumeen esku hiltzeko arriskuan daudenik. Dolak zutan ikusten ditut kanaletatik errari, iraganurek ezin diote hormale undu errari. Amaiera aurre ikusiteken egun senti oro bezain. Eta barkatuko didazu etonua, baina tamalgarriak iruditu zaizkit ikusi ditudan hainbat gauza. Bideo sorta bat ere egin dute gizonaren egunaren harira eta hau da publikatu duten azkena. Gizonak izan daitezela maskulinoak berriro. Noski. Bideoan aipatzen dute maskulinitate toksikoaren aurrean maskulinitate ona aldarrikatu behar dela. Eta zer den hori? Beraien esanetan mutil gazte batek neska bati atea irekitzen dionean lehenengo zitan. Edo, aita batek ordu estrak egiten dituenean etxera diru eramateko, edo bere herrialdea defendatzera doan soldadu bat. Zuek zer nahi duzuen, nik gaur aserre ies egitea bendik ez da? Ez dakit neska, ia esan, ez dakit zer nahi dudan. Put in the work. They wouldn't shake their heads and question how much of this I deserve. What I was wearing, if I was rude, could all be separated. Lasai Goiuri, eguna ospatzeko hainbat proposamen egiten dituzte webunean, tartean sariak banatzea. Editatu daiteken txantilloia ere badago. Tira, banatuko ditugu sariak? Lehenengo saria botere gehiegi eta gaitasun gutxiegi duen gizonarentzat. Hainbat izen aipa genitzake, baina bat aukeratu dut. Javier Milei gaurko egunez irabazi zituen Argentinako presidente izateko hauteskundeak. Merezitako saria bai esan, badakizue duela hilabete batzuk Davoseko ekonomia foroan zer esan zuen? Zer esan zuen? Feminismoa, anistasuna, inklusioa, ekitatea, inmigrazioa, abortua, ekologismoa eta genero ideologia direla bere etxai nagusiak.
Milei, ez didazu inongo penarik ematen. Sin razón, un espejismo, medalla olímpica de oro al más cabrón. Tienes el podio de la gran desilusión. La decepción local rompe corazones nacional. Un terrorista emocional, el mayor desastre mundial. Es una perla, nadie se fía. Es una perla, una de mucho cuidado. Abortua aipatu dut, Mileik esan zuelako, bere etxaia zela eta hortik jarraituko dut. Emakume izan gabe, emakumeen gorputz eta erabakiez iritzi gehien duen gizonarentzat. Hauxe, urrengo saria. Ta sorpresa, sari hau ez da pertsona bakarrekoa eta transferentzia ezina, talde oso bat iman behar diot. Abortuaren kliniken aurrean emakumeek jazarten dituzten gizon guztientzat zorionak. Koldarrenari saria izan zitekeen sail honen izenburua. Gasteizen Askabide klinikaren aurrean konzentratzeagatik ustezko ertxapen delitu batengatik epaitutako 21 pertsonek ukatu egin dute pazienteak eta langileak beldurtu izana. Eta isilean edo ahopeka otoitz egitera mugatzen zirela ziurtatu dute. Langileek eta bertaratutako emakumeek ez dute berdina pentsatzen. Gauzak horrela bihar jarraituko du epaiketak. Eta ikusiko dugu zer gertatzen den. Pone impedimento, deja de ser un experimento, déjame ser otra cosa que no sea un cuerpo, deja de follarme con los ojos ya de paso, cuando paso por la calle sola en todo momento, porque me cago en todo. Yo, en pleno siglo XXI, que tenga que venir la Ana, rebatía Freud, la tradición es larga desde Nietzsche hasta Unamuno de... Lidergotza gaizki ulertu zuen gizonari saria. Horixe ere, badaukat, izan ere gaurko egunez hiltzen Charles Miles Manson 2017ko azaroaren 19an Bakersfielden, Kalifornian. Manson familia izeneko sekta baten sortzaile izan zen eta hauekin batera hainbat hilketa egin zituen. Horien artean ospetsuena 1969ko abuztuaren 9an Roman Polanski zinema zuzendariaren etxean egindakoa. Bertan, Polanskiren bikotekide zen Sharon Tate aktorea eta bere gonbidatuak hil zituzten. 1969 urtean atxilotu, epaitu eta krimen horien egile izateagatik bizi guztirako espetxeaz zigortu zuten. Atxilotu zutenetik hiltzen eguner arte espetxeratuta egon zen. Look at your game, girl. What a mad delusion, living in that confusion. Tira, ironia alde batera utziko dugu, benetan sariak merezi dituztenak ere baditugu, eta literatura sari bat, Jon Kortazarri, Gabriel Arestiren eriotzatik 50 urte betetzen diren honetan, erreferente kultural honen gaineko bestelako hurbilketa bat proposatu du. Ikertzaileak Gabriel Aresti, poesia eta gizartea liburuan. Aurtengo ekainaren amaieran, Kortazarrek lauaxeta, poesia, artea, ideologia lana argitaratu zuen. Aurkezpenean, atzo zehaztu zutenaren arabera hori da. Hori eta Gabriel Aresti poesia eta gizartea bikiak dira. Trabesoarekin defendituko dut nire aitaren etxea, besori gabe, zorbaldari gabe, bularri gabe, utziko naute, darimarekin defendituko dut nire aitaren etxea. Tira, horrela nahikoa ez da, gizonen nazioarteko eguna nahikoa ospatu dugu. Listo, ezin duzu esan, egun hau existitzen ez denik. Nik Bertino Osborneren kantua jartzen dugun arte, ez dut eguna ospatutzat eman. Bale, bagero jarriko dugu. Gainera, beste nazioarteko egun batzuk ere badaude gutegian, ez pentsa, Azaroaren 19 komun zuloaren mundu eguna da. Goiori ez egin txisterik. Denok ikusi dugu txistea. 2013an Nazio Batuen Erakundearen Batzar Nagusiak erabaki zuen azaroaren 19 komunaren munduko eguna izendatzea. Guztiontzako saneamendua proiektuaren testuinguruan edateko ura eta oinarrizko saneamendu zerbitzuak modu iraunkorrean eskuratzeak duen garrantziaz jabetzeko kanpaina baten zati gisa.
Orain bai, aurkeztu ditzagun gorko gonbidatuak. Eukene Larratek Yerba komiki liburuaz hitz egingo digu. Gatxotun zain letonak doinuetatik aratago tartean abesti ugari gomendatuko dizkigu. Eta Bisaiak taldeak elkarrizketa akustikoa eskainiko digu. Entzuleok azaroak 19 ditu gaur eta asteazkena da ongitu herri guztioi bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Julen Goikoetxe Arbe gozegunon. Baita zuei ere. Atzo agurtu zintu, baina... Hemen gara berriz ere. Lo ere mentxe egin du gure sofan. Hori. Erosoa da, Gure sofa? Imanol González Gurrutxagak amesten duen sofan. Ditxiko da egunen batean. Zuekin entzuleok Goiurez Izarandi egunon. Egunon? Eta izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide gaur azaroak 19 ditu, bigarren kafeak 1062 bigarrena, goizak dagoeneko ondo atzean utzi ditu 10 eta 4 eta gu hemen gara 3 urrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan ongietorri guztioi naiz irratian zarete bigarren kafean. Entzuleok garkoare abiatzeko moduan bagara eta hementxe gabiltza. Sara Zozaiaren azken lanetik, lanetik, gaua kantuarekin, horrela giro mistiko xamarrean abiatuko dugu. Gaurkoa, Julen Goikoetxe Arbe gozo, Goiuri Izarandi mentzuekin, gure txatean dagoeneko egunon mezuak ere jaso ditugu, dantzan txukun aritu garela, ez da gindik txukun egeritu gare, baina tira. Beti. Bai, nire zalantza daia maite dutak prestatu dituzuen. Zertxoe, bai? Zerbait ekarri dugu. Zina zure maite duta, Julen? Tira, ez dakitzuik gertatzen zaizuen, inguruko norbaitek, gertuko norbaitek, lagunen batek zerbait ateratzen duenean, edo zerbait sortzen duenean, ez dakitzen liteke, bueno, gauden urtegaraia kontuan izan da, diskoren bat, liburu bat, antzeko argitalpenen bat, ez dakite, hori irakurtzeak edo hori eskuartean izateak sortzen ote dizuen alako irrika bereziren bat, gertatzen ote zaizuen, gertuko norbait denean tartean dagoen akaso beste norbait, gertutasun horrengatik edo beste norbaitenak baino irrika gehiago sortzen ote dizuen, eskuartean izate horrek. Ezagutzen duzulako bai, pertsona ezagun batek, zure gertukoa den pertsonaren batek zerbait argitaratzen duena, sortzen ote dizuen, irrika berezia. Galdera trampa da? Ez. Erantzuna baiezkoa delakon. Norbaitek esan dezak akaso niri ez. Nahiago dute sortzen den horretan izan obra horretan, horren arabera baloratu, pertsona gertuko bat izateak nolabait ere baldintzatzea, aurre baldintzatzea baino. Bai, gainera, niri gustatzen zait gehigarri bat egingo dio zure maite dutari. Bueno, uste zure maite dut horti datorrela, ez? Hori dela maite duzuna edo... Abia puntua da. Bai, horti du. Bueno, nik horti pixkat garatuko nuke, normalean gainera, zuk badaukazulako intrahistoria txiki bat sorkuntza horrekiko, edo horren inguruan, sortzailea laguna edo gertukoa duzunean, ez? Bai, hortik, horrek egiten du, barkatu, are gehiago, bai. Nik maite ditut horrelako gauzak, irrika hori bizitzea,
badakizulako oratzean ze borroka, edo ze zalantza, edo ze beldur, edo ze poz, edo ze terapia sortu dion zure lagun edo gertuko horri sorkuntza horrek. Hori aipatzen nuen, kasu honetan, Kepa Iribar lagunaren azken liburua atera berri delako, bere bigarren eleberria, Erleen azken zizta da, eta atzo arratsaldean erosi nuen, eta ilusioa egin zian eskuartean izaten, ni ez naiz horrela urtean, ez dakit, astero liburu bat irakurtzen duen hoietokoa, baina normalean liburu bat hartzen baldin bat dut, irentsi egiten dut, irensten duen hoietakoa naiz, eta honek ere errapatu nahu, oraindik ez dut amaitu, atzo hartuta oraindik ez dut amaitu, baina ari zait gustatzen gaineraz nire gustokoena den genero horretatik gertu dabil, Kepa Iribar, lehen 72 ordu liburuarekin ere izan genuen bigarren kafean, liburu honekin ere Erleen azken ziztada liburuarekin ere itzordu egina daukagu, ikusiko dugu urtarri aldera edo izango da gurea, baina ilusio egiten dit horrela ezagunen batek edo gertuko norbaitek izan disko bat, izan liburu bat, edo izan bestelako sorkuntza lanen bat ateratzen duenen, eta hori maite dut. Elkanoren kontuak ziren, ez? Zerbait lapurretaren bat, eta... Kasu honetan, bigarren mundu gerrako gertaera bat, eta gaur egungo baiketa bat nahastu ditu. Bale, irakurreko dut. Guk Sarazozaiaren giro honetan jarraituko dugu. Nik bidan maite dut ere, bi maite dut dauzkat, baina lehenengoa Julenen ari lotuko diot, ze juntatu zaizkit gustoko ditudan bi irakurketa, eta nik bai ez dudala hastean liburu bat irakurtzen, baina bai urrengo bi asteetan, igual liburu bina irakurri beharko ditu dala. Onartu bara daukat, irakurtzen errexak diren liburuak direla, alegia. Horriko puruari edo testuari erreparatuta behintzat, ezta? Bata, atzo Elkar argitaletxeak helarazi zigun Euri eta Ateri Alaine Agirreren eta Jolanda Moskeraren ilustrazioak dituen lan hau. Alaine Agirre gurekin izango da Durango kazokan, duela gutxi esan ezinen kontzertu baten ostean aritu ginen, asko estimatzen dudan idazlea da, eta lan hau aurten kaleratu du duela jabetetxo batzuk, dagoeneko, uda aurretik esango nuke. Aurretan erabentzako literatura bezala nolabait tipifikatu dute, baina berak dio gaia erabat unibertsala dela, eta badut gogoa berari heltzeko. Esan da bezala, ilustrazioak dituen liburu bat, nolabait irakurketa hori ere, beste esparru batzutan ere elikatzen duena. Nik asko oso gustoko ditute horrelako lanak, eta ilustrazioiek nolabait sorkuntza literari hori edo eskaintzen diotenak, eta bestea, eta bai da laguna, Alaine Agirre ezagun eta estimatzen dudan sortzaile bada, baina atzo ez gaur, Aritz Bieitesek ekarritako liburua, Kontua eta Zikina, Euskal Pop Noir bat. Nago, esaldi honekin... Euskal Pop Noir. Bai, esaldi honekin hiltzatuta. Gero Eukene Larrarte datorren ere aipatu behar diot, ze berak gaur gainera, olako novela grafiko bat dakar. Eta, badakit, han Italian aritzi bisitan egon nintzanean bazebilela ilustrazio lan hau osatzen, eta egia esaten nahi baduzue, enekin oso ondo norontzko bidea zuen, nik ikusten duen ilustrazioak oso onak zirela, ilustrazioiek animatu ere egiten zituela, eta pentsatunen inoiz ikusentzunezko alorrean erabilgarri izan zitekeela, baina Aritz Bieitez, zuzenbidean lizentziatua da, gizarte ekonomia solidarioan masterra egin zuen, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle lanetan zegoen, Italiara iritsi zen, eta ez dakit, noiztik, baina margutzen hasi zen, talentu hori bazuelako noski, ikaragarrizko talentua dauka, ilustrazioak zoragarriak dira, eta gaur bertan helduko diot honi, ostiralean gurekin izango delako Aritz Bieitez, eta entrevistarako behar bezala irakurriko dudalako. Baina, hemen, olako, dedikatoria eta guzti utzi du, eta beraz, Julen, irrika hori nolabait konpartitzen dut, eta zure maite dutari, gehi bat egin nahi nioke. Goiuri zina zure maite duta. Nik maite dut egun hau. Maite dut azararen 19 gizonaren mundu eguna izatea. Eta ez dut maite edukiaren gatik, ez dut maite webgunean, egunaren webgune ofizialean topatu duana, manzu matxista asko ikusi ditu dalako, naiz eta, esaldi batzuekin ados egon aitekeen, hitz egiten dute webgune horretan, ikusi dut, ezakit, gizonen suizidio tasa altuaz, eta gai interesgarriak iruditzen zaizkit, baino bi lerrotik bat bada esaldi matxista bat. Hala, iruditzen zaite behintzat, hala uste dut behintzat, baina hala ere, maite dut egun hau existitzen dela, ze horrela martxoaren 8 bueltan
inguruan ditudan edo inguruan ez egon, baina zarata asko egiten duten gizonek, eta gizonaren mundu egunan noizko esaten dutenean, erantzun dezakedalako. Begira, azauraren 19 da, eta nahi badezu eta hain garrantzitsua balin bada, zuretzat horrelako egun bat egotea, eta hain garrantzitsua izango da, zen martxoaren 8 da, eta hemen zaude egun horrekin matraka ematen, antolatu itzazu gauzak, edo egitarau potolo bat, egun horren arira, baina jakin dezazun, gizonaren mundu eguna, bai, existitu egiten dela, eta azaroan dela, eta orduan, egun honen sorrerarekin agian ez nator bat, baina existentzia honek ematen dit nolabaiteko postasuna, bereziki gizonek ez dutelako ezagutzen egun hau, eta bereziki esaten dutenean eta gizonaren eguna noizko ez dutelako espero zuk data zehatz batekin erantzutea. Nik gauzat esan barri zute. Datorren urtean entzuten ari bada norbait eta zuk animatu baduzu ospakizun bat egitera gaurko egunarekin, jakin ezala Julen da biok ezin dugula, konpromiso bat daukagula. Ezin dugu. Hemendik urte beterako zerbait daukazute? Bai. Sarrera hartu ditugu. Izan zitekeen. Ez dago gola parte hartzeko gogorik alegia goiuri, etzarela harrapatzen ari. Ez dut harrapatzen. Nio, sarrerena gozatu zait, izan zitekeen. Izan zitekeen. Baina gertzen duzu ez esan nahi dudan, ez da? Bai. Hauak isteko balio dizun eguna dela. Hori da, esan diren bukaeran jartzen baduzu, demonio kaikua, ja, perfecto, geratzen zaizu. Aizu, banik, nire maite duta, beste maite dut da nola esan dizuet, bai, noski. Ez dakit oso nola planteatu. Ze da, ulertzen ez dudan maite dut bat. Baina, uste dut honek ematen digula espazio oso eder bat, nola esan? Ez, aditu pare bat ekartzeko ona guri gauza beka azaltzera. Aditua gara, Eta mardula izango dau, Bale, ados, Txinak lortu du bere teknologiarekin, bai? Historiako, bai? Datu salto kuantikoetan lehena. Inoizko lehen salto kuantikoa, salto kuantikoa gertatu da. Kontua da, zientzialeri txinatarrek lortu dutela, nolabait mugarri den zerbait komunikazioaren historian. Transmititu dute, informazio kuantikoa transmititu dute, 1200 kilometrotara, 2 puntuen artean ezer fisikorik transmititu gabe. Bidali gabe. Nolabait, azaltzeko zuei, uler dezazuen Julen goiuri. Wow. Hola, pixkat, hitz simpleak erabilita. Partikula batek kopiatu du momentu konkretu batean, une batean, instant batean, oso urruti 1200 kilometrotara edo zegoen beste partikularen egoera. Nolabait, ari ikustezin batek biak konektatuko balitu bezala. Etzen materia mugitu, ez daude seinale tradizionalak, informazio kuantikoa da, denbora eta espazioaren arau klasikoetatik aratago bidaiatzen. Jarrainezake data geopolitika aldizkariaren artikulu hau, oso ondo itzultzen ari naiz bide batez, ez dute itzulpena prestatu eta nahiko txukunari nintzen itzultzen, kontzeptuek. Galdera bat egingo dizut, nire interpretazioa edo egiteko, beldurtu egin behar dugu, honekin? Ez dakit, esan, Julen, esan da bezala nire akurtzen ari natzaizu hemen, jartzen du, uler dezazuen, imaginatu bi dado magiko, bata Txinan dago eta bestea Mexikon, Txinako dadoak lau zenbakian markatzen duen bakoitzean, instant horretan, kablerik gabe, internetik gabe, dileirik gabe, atzerapenik gabe, Mexikoko dadoak zenbaki berdina erakutsiko du. Konexio horrek izen badauka eta da, entrelazamendu kuantikoa, lotura kuantikoa. Eta Txinak erakutsi duena da, kontrolatu daitekela, orain arte inoiz egin ezten distantzietara. Vale. Neri hemen tono flipatua jartzen, ez dut ez dut ulertzen, Nik esplikatuko dizut. Irudikatu ezazu bi baloi berezi dituzula. Bat Txinako estadio batean dago, eta bestean milaka kilometrora dago, beste estadio batean. Baloi horiek elkar lotuta daude, ez? Nola esan duzuzuk? Lotuta edo entrelazatuta erabili duzu. Entrelazatuta daude. Hau da, dia sekulako taldekideak. Xavi eta Iniesta bezala, Curry eta Clay bezala, Jordan eta Pippen bezala, Messi eta Alba bezala. Batek mugimendu bat egiten badu, besteak berehala erreakzionatzen du. Naiz eta zelaiaren beste puntaen egon. Hori gertatzen da partikula kuantikoekin. Hain sinkronizatuta daudela,
batean gertatzen dena, berehala gertatzen dela bestean. Gustatu zaizu azalpena? Bueno, Ni orain dela 5 minutu bezala nago. bai, dadoekin nik kontatu denaren antzekoa dela, ez? Eske, bueno, ez dut esan berroen. Elordi Hidalgo kaso argi bizka bat garriko digu. Ez? Zut hau bere esparrutik oso kanpo dagoela, Hemen fisikari bat behar dugu, edo fisika kuantikoan aditua den norbait, zuek uste, bueno, kalderi zailok egun, nahi Elordiri, baina, ez dakit. Eta hau da zure maite duta? Bai. Nolatan? Maite dut, nolabait egotea zerbait gure ulermenari erabat ies egiten diona. Ui, gauza asko daude, gauza asko da. Haze totola da parea. Horregatik, ez dugulako zer ulertzen, totola dutxa, gara? Jesus! Ulertzen ez dugun leheneko gauza balitzezela. Piskat kuñadistiko ari zaizu egatzen hau, Ez dakit izango den gaur azaroak 19 dela eta gizonaren mundu eguna. Ala behar du egun nahi. Brigitte Bardot pixka bat urrengo 2 minutuak egiteko, entzuleok eta segituan euken elarrarti izango da gurean. Idatzi, norbaitek fisika kuantikoan aditu bali mazarete eta parte hartu nahi baduzu gurean, gustora entzongo zaituztego. Batez ere gizonezkoak bazarete, ze gaur azaroak emerezia. Broma da, entzuleok. Toi tu étais ma vie et même un peu plus, tu étais l'amour. C'est un jour comme un autre et pourtant tu t'en vas. Tu t'en vas vers une autre sans me dire un seul mot et je ne comprends pas. C'est un jour comme un autre, mais moi j'ai mal de toi. Moi qui riais des autres, aujourd'hui c'est vous deux qui devez rire de moi. Toi, tu prends à jamais tout ce que j'espérais. Toi, tu me prends la vie et même un peu plus, tu me prends l'amour. C'est un jour comme un autre et pourtant tu t'en vas. Et pourtant tu t'en vas. Et pourtant tu t'en vas. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. By my side, why does it feel right every time I let you in? Why does it feel like I can tell you anything? All the secrets that keep me in chains and all the damage that might make me dangerous. You got a dark side. Koreara bidean egingo dugu gaurko lehen bidaiantzuleok eta horretarako gurekin daukagu Kenel Arrarte Hierba Keumzuk Gendrik Kimen lana, novela grafiko edo komikia, nolabait aitzaki hartuta, komikia errealista, jarriko gara, hainbat jarrera sozial eta politikoei begira, eta baita, hainbat gertaera biografikoei Koreari begira K-poparen giroan jarri hoi gara, gure lankide Aiora Mojikaren eskutik, baina gaur liburu batek edo esan da bezala, novela grafiko batek eramango gaitu, bertaraino Kenel Arrarte egunon, eta ongi etorri. Egunon, bai. Beste giro batzuetara zoaz, orain arte aztergai izan ditugun liburuetatik pixka bat urrunduta, eta nolabait estiloetatik ere pixka bat urrunduta esan dezakegu. Bai, ben liburu dena bat ajunitzen, eta esan hon, guain komiki bat irakurtzeko gogoa, eta komikia aurkitu nun, eta eskerrak irakurri nun. Guain esan marrauka eta deialdi bat nahi etin, norbaitek daukan, o norbaitei utzi nion komikia hau, ez eta aurkitzen, eta benetan ilustrazio zoragarri hauzke, eta bilan abildaz eta aurkitzen, orduan norbaite bat dimauka, mesedez, itzultzeko.
Entzuleok, badakizue, norbaitek balin badauka hierba, ekar dezala bide batez, atzo bisitan etorri zen, aspaldiko lagun bat, Aritz Bieites Ezeizabarrena, ostiralean gurean izango da, entzuleok, kontua eta zikina, euskal pop noa bat, Iztu eta Azurmendi tarrekin, Ibai Iztu eta Azurmendi eta Eneko Iztu eta Azurmendirekin, ondu duen lana, gurean izan genuen Aritz Bieites, Italian bizi da aspaldi honetan, orduan ere aurreratu zuen, zebiela, novela grafiko baten sorkuntzan, eta nik, irakurriko dut, ostiralerako irakurri beharra daukateuken, eta gero utziko dizut jakitun empatiatik gerozuk itzuliko diazula. Ez didazula zuri egiten ari zatzaizun bezala, norbait egiten ari zatzaizun bezala, ari zaizun bezala barkatu, gero iskutuan liburu horrekin zure etxan etzarela geratuko. Bueno, ez dizut ezer prometituko, baino egia da liburu bat uztetenen politia da, utzi eta ez paizu itzultzen ere baita, berdin du, baino bakizu badaude batzuk kutxunak diena, eta hau komiki hau, bere ilustrazio hauekin netzako oso kutxuna da, horregatik da. Orduan, esate baiazu, oso kutxuna dela zutzako komiki hau itzuliko izut, bestela, ez ditu zin egiten. Bueno, kontu eta zikina honek irakurtzen hasi behar dudanak dedikatoria eta guzti dauka. Eske honea etorri eta baten etortze zaizue pertsona bat, komiki batekin, eta dedikatu itaizue, nahi hau etzai gertatzen. Nire lagun Inigo Maiteari, abentura zale sutsua talento handikoa, mil esker bihotzez, Aritz, haizu, ze polita, oso. Bai, gustoko ditut horrelako sorpresak eta tira, liburu honen inguruan, txalapartak argitaratu eta Durangoko azokan ere, ziurrenik Iztu eta Azurmenditarrekin aztertzeko moduan izangoaren liburu honen alde grafikoari, ostiralean erreparatuko diogu. Baina hierbaz ari ginen euken Larraterekin, eta hierba berezia da zuretzat nolabait, ez da edonolako novela grafikoa, baduelako batetik komponente historikoa, bestetik komponente sozial hori, eta era berean, mingarri egin daiteken, kontakizun bat, ez? Bai, eta gaina gertatzen dana da, zu liburu bat irakurtzezunen ilustrazio gabe, marrazki gabe, dena zure imaginazioan doa, ez? Protagonistak imaginatzen dituzu, ingurua imaginatzen duzu, atmosfera dana, baina kasu honetan ilustrazio zeuden, eta benetan asko transmititzen komiki bada, eta azken baten kontatzen du, gaur izenekin komerikoko ditut, koreanoz daudelako, baina saiatuko naiz, kasu honetan Lee Ok-sunen bizitza kontatzen du. Bera, behin eta azkeneko aldiz esango termino hau, zetza gustatzen, bera mujer de consuelo izan zan, honei deitzeie, azkenen sexu esklabo bezala hartu zuten, Japoniak, eta, pixka bere historia kontatzen du egileak, bere gana juntzan, eta historia kontatu zion, eta komiki honetan reflejatu zuen, pairatu zuten emakume hauek, eta, pixka testu ingoro historiko baten kokatu argea, ondo komiki hau ulertzeko, azkenen komikiak bi denboratan dago, ez, puntu baten elkarrizketa egiten dionen protagonistari, dala gaur egun, baina gero, bigarren mundu gerra baino lehenago, Korea eta Txinan arten kokatzen da, eta, orokorren gogoraratu behar dugu, bigarren gerrate mundialen Japonia goatze du pixkat Hitlerren aliatu bezala, baina berak nahiko jarrera expansionista, imperialista bat izan zuen, eta Asia handi baten nahia izan zuen, eta bidatikan, sarraskiak herri etxe jabetza pribatu pila bat aurretik eman zituen, gizakekin esperimentu bortitzak baiten zituzten, torturak, gerra edo genozidio batek egiten duen guztia egin zuen, eta, hortan, kokatzen geha pixkat testu inguru horretan, ez, eta, gure protagonista korearra da, eta, Japoniarrek ideia izugarri bat izan zuten, eta euren soldaduk pozik mantentzeko eta beren tropen moralari eusteko armadak kontsolamendu estazioak asmatu zituen. Horti datorri zena, mujeres de consuelo, edo comfort women inglesez ere baita, gaur egun ere baita gaina interneten eta barre bilatzen jartzen zean egondikan termino erabiltzen da, eta esan kistona morrua mateit. Baina, barrakoi horietan, aldez aurretik beren familiei baituak izan ziren emakume gazteak, batez den erabeak, ian eskatoak, soldado japoniarrak zerbitzatzera behartzen zituzten, ez? Eta, gure protagonista Lee Ok-sun horietako bat izan zen, eta, horietako asko koreakoak ziren,
goatu garai harretan Korea, Japonian kolonia zala, eta askatasuna ukatu eta sexu osotasuna laidotzeaz gain, Koreera hitz egitea debekatu eta Japoniarren izenak hartzera behartu zituzten, eta lan behartuak egiteaz gain, eta Lee Ok-sun beste bat zen milaka biktimen arten, baina bere historia pertsonalak ez da ahaztua izan egileari esker, ez? Kim Suk-gendri Kim esker bizira undu eta gaina asko dauka atzetikan komiki honek, azken baten idazleak idazteko eta kontatzeko modu partikular badauke, emakume hauen historia oso benetan gogorra da, baina komikiaren egileak indarkeria fisiko eta sexual esplizitua saiesta erabaki du. Beak lehenengo aldiz novela bat ateazun, eta benetan damutzen da, violentzia eszena hori. Visual daudenez. Gaina gaur egun uste dut asko maten dan gauza dela, ez? Plataformetan, guain, ze gertatzen nahi da killer serial hauekin, ez? Esplizituki agertzen dira erailketa, atrozidade, tortura hori denak, eta gaina, pixka bat sozietateak emateu, hori ikusi nahi duela, ez? Pixkat morbo horrekin gaur egun pelikuletan, serietan, zaizu irutzen, Damerren seria goatzen naiz, Jeffrey Damerrenakin. Eztabaida bat badago, horren inguruan ere baita, eta berak hori saiestu nahi izan zuen komiki honen bidez, beak esaten du, autore batek indarkeriazko eszena bat edo bortxaketa bat marrazten badu, bere basakeria salatzen ari da, bai. Baina biktimek irudi horiek ikusiko balituzte, gertaerak berpiztuko lirateke, eta liburuaren egilearen bigarren eraso bat jasatea bezala izango litzateke. Eta benetan, hau oso, oso politia edo iruditzen zaiz, liberen... Oso narketa bera, bai. Bai, eta oain kontatuko izuet nola egiten duen hori, ze oso zaila da transmititzea, adibidez, bortxaketa eszena bat, oso, ez dakit nola oso implizitua izan gabe, edo mina transmititu, baino aldi beren ilustrazio politak, goazen ulertzea testu ingurua esaten nahi naizenakin. Orduan, nola aurkitzen du oreka hori? Naturakin. Natura, obra osoan presente dagoen elementua da, eta indarkeriazko ekintzen zuzeneko eszenak ez erakusteko erabiltzen da batez ere. Txoriak eta natura protagonistak jasaten dituen indarkeria ekintza krudelen lekuko dira. Kem Sukek esan zuen, hasieran gehien kezkatzen zuen gauzetako bat indarkerian nola irudikatu izan zela. Berak uste zuen, bortxaketa edo sarraski eszenak gordintasunez marrazten bazituen, ekintza anker horien krudelkeria edo basakeria salatzen ariko zela. Baina berarentzat hori ere biktimei berpiztea litzateke. Eta horregatikan, pixka bat berak marrazten duen modua, eta kasu honetan izenburuaz gogoratu, esan ditela hierba, euskeraz pixka belarra, belartzea, ni gero gainagatu nizan, eta izenburu hau historionekin ze lotura dauka, ez? Eta, orduan, askotan erabiltzen du natura, gertatzen ari denaren metafora bezala. Hala nola, soldaduak loreak zapaltzen edo belarra emakumei egiten dieten kaltea simbolizatzen du, hortako erabiltzen du. Bai, orduan, berak natura aukeratzen du, Lee Ok-sunek berak askotan aipatzen ziolako bere jaioterria, mendiak, ibaiak, zema botatzen zituen faltan, bertan zegoenen rekrutatuta, ez? Eta horregatik, obra irudia atseginez betetzea erabaki zuen, adineko emakumea txikitan bere etxera gorarazteko. Era berean, naturak infernu horretatik bizirik atera ziren emakumeen erresilientzia simbolizatzen du bere historia kontatzeko. Eta benetan polita da, orduan nahi txokatze ziten, zenik bukatu nun komikia, eta esan nun, ze politia, eta esaten, nola politia, sekizun historiko gorra da, ez, baina lortu du ilustraziokin, zugeatzea, eta seguru nao, ze pena bada, baina, protagonista aurten maiatzen zendu zan, 80 urtekin, eta, seguru nao komikio ikusi zula, eta behintzat bere oroitzapena, bere traumak, bizitza oson, behakin ondianak, pixka beste ikuspuntu batetik ere, eta esango zu orduan izenburua, natura esan deu, belarra, belartzea, ez zer ikusi dauka, ez? Naturaren gaiarekin lotuta da onoski, eta une oro Lee Ok-sun bere une on eta txarren bizitzaren lekuko da.
Egileak nabarmendu duenez, askotan emakumeak loreekin alderatu izan dira, ez? Bai lore politak, ederrak direlako, bai kalabaza loreekin hain ederrak ez direlako. Batzuetan lorea bere garbitasunaren edo birjintasunaren sinonimo gisa erabiltzen da. Halare, konparazio hori guztiak ikuspegi maskulinotik egin dira. Emakumea objektu gisa ikusten baitu beti. Ta orduan, idazleak ez zituen emakumeak lore gisa erretratatu nahi izan. Emakumeak indartsuak direla eta bizitzaren agonia eta zailtasuna gorabera altxatzen direla erakutsi nahi zuen. Horregatik du liburuak belarra izenburua. Zapaldu ondoren jarraitzen duen belarra bezala. Eta are indartsuago hazten da. Abusua jasaten dituzten mundu osoko emakumeak, ez bakarrik komikikoak, altxatu egiten dira. Eta jasan dituzten nekeen ondoren bizitzen jarraitzen dute. Bere hitzetan, emakumeak samurrak dira eta aldi berean zapaltzen dituen guztiari eusten dioten belarrak dira. Wow. Wow, Bai? Baina hori adibidez nien itzan konturatu, noski. Ni bai kontuatzen itzan, badaude ilustrazio ugari ikusten dela soldadua nolari dan belar bat zapaltzen, ez? Eta badatorre indarkeria estena bat, eta belarra ikusten da, eta belar nola zapaltzen duen, eta ondoren... Badago insistentzia visual bat horretan. Bai, eta bueno, gero azken baten baita, ez dugu aztu behar, ni pixkat kuskusiatu dut, zen pertsonalki ez dut gehiegi ulertzen artea, pixkat estilo artistikoa buruz, edo ez dakit nola esan, ez? Eta kasu honetan internetera jo nune baita, eta berak gaina nahiko kuriosoa da, ze Koreako meok izeneko tinta tradizional batekin dago pintatuta, eta pintzelak, belakiak eta arrokak bezalako tresnak erabiltzeitu. Eta berak ezkenen txuri beltzez dago komiki guztia, eta beltza gehiago erabiltzen du ikara bat edo tentsio bat sortzeko, baina abstraktua izateare erabiltzen du, benetan da izugarria komiki hau. Eta, gero gaur egunera etorrita azkenen, pixkat memoria historikoa eta barkamena, ez? Gaur egun emakume hauek ez dute barkameni jaso. Eta Korea eta Japonen arten da on tirabiratako bat gai hau bada, eta epaitegitara jundia, biktima bat baino gehiago, eta epaitegietan irabazi dute, eta indemnizazio bat jaso dute, baino biktimek diotena da, bereek ez dutela, kasu askotan bezala, ez, eta memoria historikoan gertatzen, ez den nahi diruan ibarkamena nahi dut. Eta protagonista zendu baino lehen berak esan zuen, ni mujer de consuelo, beak, hola esatezulako ezpa naiz, orduan zer izan naiz. Nik behar dut errekonozimendu bat, onarpen bat, barkamen bat, Japoneko agintarien eskutatikan, eta oaintxe bertan erregistratuta behintzat, bakarrikan 7 emakume geratzen dira, eta benetan esperoet justizia eitea emakume hauen gati, baina behintzat egileak eginduna opari bat izan da, eta benetan basalaketa politiko bat, sarraski honen aurren. 멀어져만 가는데 아무렇지 않은데 그렇게 말하는데 사실은 내가 그게 아닌가 봐 I want you to be light baby You should be light 저는 나쁘지 않게 Sakona da Korea eta Japoniaren arteko harreman kolonial lorrek sortu duen trauma psikosoziala, hau akaso horren ez dakit adierazle nabarmenetako bat eta gogorrenetakoa, ez, gizabanako kolektibo konkretu baten eskubideak zapaldu dituelako, baina Koreako kulturan, Koreako izakeretan zer sortu duen urtetan Japoniaren menpe egon izanak eta gerora gaur egun ze sortzen duen estatu batuen kolonialismo ekonomikoago eta kulturalago baten menpe egoteak ikaragarria da. Eta oso herrialde interesgarria da eta oso herrialde bitxia da. Baina batzutan hori faltan bota dakioke nolabaiteko nortasun finkoago bat, nortasun nabarmenago bat, euren kultura zila delakoaren arrasto batzuk topa daitezke eta harakatu egin behar da, baina norbaiteke Koreara bidei bat egingo balu gehiegi harakatu gabe, topatzen duena Japonia janki bat da. Eta gogorra da. Bai, hauek azkenen, asko sufritu zuten. Eta nide baita, eske liburuek pila bat erakusten didate,
Eta karo, egia da ni Japonen baita historian kokatzen dola, bigarren gerra mundialean, Hitlerren aliatu bezala, ez? Baina beraiek ere baita Asiatik zehar, batez Asia hegoaldean baita beraien nahi imperialista hori, eta zapalkuntza hori ere egikaritu zuten, eta gaur egun nazioarteko harremanetan, herrialdean artean eta bar, dena historian aurkitzen duzu zergatia, eta gaina emakume hauena pasada bat izan zen, karo, behin bukatzen da, liberatzen dituzte, Koreara asko ketziran itzuli, repudiatuak izan ziren, gainea. Bakigu baita Japonia, Korea hauetan ze kultura ertxiago bat, edo itxiago bat, edo badute, eta hori errealitate bada, baina lotxak janda. Eta gure protagonista gero gainea, aldarrikatzaile baten bihurtu zen, mundua rekorritu zuen, bere 80 urtekin Txina juntzan, aldarrikapenak egitea, eta figura oso importante bat izan zen, baina zendu da barkamen bagabe, eta nik uste dut, Espainien baita memoria historiekin, diktadura frankistakin, eske berdina da, berdina da gertatzen, eta gero ere baita azkenen, nik uste dut, azkenen gerran goatzezate lasistenta liburun ustetzara, ez? Etxeko laguntzaien eta barren, lana, etzala, gero denborakin etzala apreziatzen, ez? Soldaduak eta gerra juntzianak eta gizonak. Kasu honetan berdina gertatzen da. Azkenen, hoi izan zanen, hoi gertatu zanen, emakume hauetaz aztu egin gara. Nik oso gutxinekin bere buruz, eta gaur egun aldarrikatzen dena da, eta gileak debaita honekin lortu nahi duna, adibidez, behar esatezuna, ikastoletan, liburuetan, historia ikastezunen emakume hauek aipatzea. Zapalkuntza hondien giroan beti dago gutxitua eta aulago edo zartatuago dagoen kolektiboa zartatzeko eta kolpatzeko joera hori. Pentsa momentu hauetan entzuleok lenguan ere aitortu genizuen, Bilboko Itsas Museumen ari dira, eta memoria historikoa zeipatzen ari ginela ez, frankismoak Mendebaldeko Saharan zenolako biktimak utzi zituen, eta horren aitortza ere ez dela inoiz iritsi. Horregatik egiten nuen parekotasuna ez, kolonialismoare tartean dago, baina batez ere kolonialismo horretan zapaldutako kolektiboek bereziki zailtasun gehi izan dituzte ondoren errekonozimendu historiko hori jasotzeko, barkamen eskara instituzional horiek jasotzeko, eta orain ari gara frankismoaren biktimen artean konturatzen eta detektatzen, eta hemen lan ikaragarria egin du, ikerketa horretan, Abdeslan Ahomarrek, preso eta desagertu Sahararren seniden elkarteko presidente da bera, liburu haue argitaratu du, lenguan gure entzulekin elkarbanatu genuen, eta ze gauza ez, norbaitek jarri behar du, nolabait lan hori egiten, guri helarazteko eta gizartean nolabait edatzeko, ez, badagoela horrelako, zor historiko bat, kasu honetan, hierba liburua kontatzen digun hori bezalako xea, keumzuk generikimek osatutako lan honetan, Liok zunen memoria jasotzen da, uste dute, omenaldi bat ere badela eta batez ere, nik uste interesgarria, nola azaldu duzu neukene, estetikoki ere zaintza hori ere egon dela, ilustrazioak, novela grafiko honen ilustrazioak osatzerakoan, badela, kontakizun historiko bat, bere fundamentua duena eta bere egiazkotasuna duena, era berean biktima kasu honetan pixkate erdigunea jarri duen, ez? Eta gaina, irakurketara, pixka bat kostatzen zaion jendeari, ez? Ez dakite luzeagoak direnak edo danadalakoa, komikien errekurtsoa hor dago, hori ere irakurtzea da, marrazkiekin desberdina da, kiston esperientzi polita dare baita, eta animatzen den jendea baita komikitara, zuk esan dezuen komiki berri hau ere baita erostera gomidatzen den jendea, ze harinak die eta irakurtzeko beste modu bat da baita, eta askotan irutzen zai daudela pixka bat literaturan, ez dakit nola esan bigarren maila baten bezala, eta ez sekulako lana dago, ilustratzaileen lanare baita goro aipatu, zegoen uste eta dimen artifizialak beraien lanare baita pixka bat ari direla, ez dakit mehatxatzen nola bait, eta hemendikan edo zein esan, ilustratzaile grafiko odanadalako bat behar badute pertsonaren ajoteko eta ez adimen artifizialera mesedez. Eta kasu honetan, nire arte ditu didana izan da, ez? Belarra, bezalako izenburua, belarra
nolakoa baino gehiago berdea irudikatzen dugu, eta hori guztia txuribeltzean irudikatzea, ez? Elementu naturalak ze irudikatzeko erabiltzen dituzte, nola erabiltzen dituzten, ez? Esan duzuena belarra zapaldu, baina berriz ere hazi egiten da. Bai. Eta oso potentea iruditzen zetalde horretatik. Eskeze metafora politia eta goatzen naiz, eta benetan berriro esangoet, meneukiko baro komikia erakutsiko nizkizueke, marrazki batzuk pinetan zoragarrik, uste orein bat bazeola baten, oso politia zuaitzak. Mesedez, Yerbaren baitzaileak itzul dezala lehen bailen, itzul diezaiola lehen bailen eukeneri. Bueno, horrengo asten etorriko naiz, gazte barruta esango aurkitu bet etxen dukan, bale? Nik onartuko bet, hola balin bada, bale? Bueno, igual baitzaia zuzeu zara, hau baitrama, Hemen badago beste novela, bai. Euskal Pop Noir bat. Izenburu ona eman dioten, kontua eta zikina txalapartak argitaratu duen, eta aipatu dizugu, Iztu eta Azurmendik anaiek eta zera, Aritz Beitez berak, ondu duten novela grafiko honi. Esan dako, ostiralean Aritz Beitezekin gehiago ezagutzeko aukera izango dugu, baina niri Euskal Pop Noir bat azpizen horrek, deitu egiten dizu, eta ilustrazioak behintzat ikaragarri ederrak eta interesgarriak dira. Bai, detaile askokin, kolorekin jolasten du, ni izan aurreatzeuna, baino bai, jolasten du horiarekin, beltzarekin, burdinantzekorekin, eta listo hortxotzikot. Hortxotziko du. Gaizu, K-pop giroan aritu gara azken minutuetan, baina uste dute belarrak ere, Euskaldunak bagara matzala beste giro batera, ze izenburu ere izan da, nolabait, bengo artistaren azken diskorako, eta belarratik abestitxo batekin egingo ditugu urrengo minutuak, zuekin entzuleok, laister jarraitu aurretik. Hementxe, ez zu gehatu ezkeo. Euken Larrate eskerrik asko eta bi aste barru ikusiko dugu berriz ere elkar. Eskerrik asko zuei. Ea hurrengoan zerrekin datorren. Eba. Zurekin juntzen zatea. Nola izango zen dena. Zu hemen bazina, ez zauden momentoetan, aspaldiko hitzetan, esan gabe dauden guztiak. Erantzun zaren leiuan amaieran aurkitu ga, hasiera berrien zalantzetan, da elunaren nabil, korrika jungo deren edo berrize atzetik. Hemen ozu gehatu ezkero, gualdu nahian nabil, korrika jungo deren edo berrize atzetik. Hemen ozu gehatu ezkero, zu gehatu ezkero, horren falta izan, zurekin juntzen zatea, nola izango zen dena, zu hemen bazina, ez zauden momentoetan, aspaldiko hitzetan, esan gabe dauden guztiak. Noiz bino gertuo, ta elunaren nabil, korrika jungo deren edo berrize atzetik. Hemen ozu gehatu ezkero, elunaren nabil, korrika jungo deren edo berrize atzetik. Hemen ozu gehatu ezkero, zu gehatu ezkero.
Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue, astero hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetako lehen gomendioa Hollow Cops bikote australiarra izango da. Euren debuts kantua ekarri izan dizuet. Betiko lez folk ikutuko kantu batekin hasiko naiz, argi asko duen eta harmonia asko dituen kantu berezi batekin. Esango nuke gainera inspirazio handia duela naturan eta bidaietan, niri behintzat hori sentierazten dit. Esan bezala, debuts kantua deskonektatzeko gonbidapen bezala sentitzen dunik, eta sinpletasunari egin nahi zaion gorazarre sakomal bezala. Gitarra beroak ditu benetan, erritmo lasaia eta halako bake sentsazio berezi bat transmititzen duela ere esango nuke. Beraz, aste honi hasiera emateko, Hollow Copsen debuts. We're all falling and we need a place to hide. A safe place somewhere in the woods we can start a fire. All we know is what will be our home. We will stay until break of dawn. The cold night takes us to a place to escape the chill. Tucked up somewhere in the woods on a hill. Wake up feeling the cold in between our toes. Is there a way back? Nobody knows. And we leave it all behind. Can't you see we need some time? And we all sit around the fire. We feel a little warmer now. And we all sit around the fire. We feel so much better now. And we all sit around the fire. We feel a little warmer now. And we all sit around the fire. We feel so much better now. And we all sit around the fire. We feel a little warmer now. And we all sit around the fire. We feel so much better now.
Hor txentzun dugu Hollow Coves taldearen debuts kantu puska. Aste honetako bigarren gomendioa Lizzie McAlpinen Doomsday kantua izango da. Lizzie estatu batuetako kantautorea da, eta esango nuke bere ahots intimo eta batez ere emozio eta narratibaz betetako hitzengatik dela ezaguna. Izan ere, Lizzie eta Doomsday kantua horren adibide garbia da. Oso hizkuntza zinematografikoa duela esango nuke. Izan ere, esaldi bakoitzak atzean estena moduko bat edukiko balu bezala deskribatzen dizkigu egoerak, eta oso narratiboa da, esan dudan bezala bere musika folk ikutuak dituela esango nuke, eta interpretazioak beti goxoak eta lehen lerroetatik biltzen zaituztenak dira. Beraz, ezagutzen ez baduzue, hementxe Lizzie McAlpinen Doomsday kantua. Pull the plug in September. I don't wanna die in June. I'd like to start planning my funeral. I've got work to do. Pull the plug, make it painless. I don't want a violent end. Don't say that you'll always love me, 'cause you know I'd bleed myself dry for you over and over again. Doomsday is close at hand. I'll book the marching band to play as you speak. I'll feel like throwing up. You'll sit and stare like a goddamn machine. I'd like to plan out my part in this, but you're such a narcissist. You'll probably do it next week. I don't get a choice in the matter. Why would I? It's only the death of me. Only the death of me. Pull the plug, but be careful. I don't wanna die too soon. I think there's good in you somewhere. I'll hang on till the chaos is through. Doomsday is close at hand. I'll book the marching band to play as you speak. I'll feel like throwing up. You'll sit and stare like a goddamn machine. I'd like to plan out my part in this, but you're such a narcissist. You'll probably do it next week. I don't get a choice in the matter. Why would I? It's only the death of me. Was so quiet, no friends and family allowed. Only my murderer, you, and the priest who told you to go to hell. And the funny thing is, I would have married you if you'd have stuck around. I feel more free than I have in years. 6 feet in the ground. Doomsday is close at hand. I booked the marching band to play as you speak.
I feel like throwing up. You sit and stare like a goddamn machine. I'd have liked to plan out my part in this, but you're such a narcissist. They did it on Halloween. I had no choice in the matter. Why would I? It's only the death of me. Hortzentzun dugu Lizzie McAlpinen Doomsday kantua. Aste honetako 3. gomendioa Rue Payne's and Tiger Striped Sky kantua izango da. Rue Payne kantautore britaniarra da, eta bere estilo akustiko lasai eta ahots sakonagatik da ezaguna. Kantu hau, Tiger Striped Sky, halako hausnarketa poetiko bat dela esango nuke, zalantza guztien aurrean, argitasuna bilatzeko nahi hori ez, zeinek ez du bizi halako egoera bat. Eta beste behin, gitarra garbi xamarrak eta melodia oso goxoa da ere, eta horrek ambiente edara sortzen du, horregatik gustatzen zait eta horregatik ekarri nahi izan dizuet benetan. Esperantza eta lasaitasuna dario kantu honi, eta izugarri gustatzen zait, argatik ekarri nahi izan dut, ona asteko 3. gomendio gisa. Esan bezala, orain entzun gai, Rue Payne's Tiger Striped Sky. Pouncing rate a race through the dapple shadows. Light was pouring down upon the stepping stones. Felt like morning coming for his throne. I don't know why, but it looked like a tiger striped sky. Well, half the world was pulling on its colors. As nights turn the day to the hours. Glow was coming down, coming down. I don't know why, but it felt like a tiger striped sky. Well, tell me why I'm underneath the tiger striped sky. Oh, tell me why I'm underneath the tiger striped sky. Tired of seeing adventures on a cafe wall. Think I'll take a turn from the known road. Think I'll write a tale of my own. I'm going southbound to where the ocean's flirting with the coast. Well, tell me why I'm underneath the tiger striped sky. Oh, tell me why I'm underneath the tiger striped sky. Giving up my stripes, be painting with new colors, beginning with dark white. Oh, I'll be giving up my stripes, painting with new colors, beginning with dark white.
hortzentzun dugu Ru Painsen Tiger Striped Sky kantu puska. Aste honia gure esateko, laugarren gomendio gisa, Sofia Valdesen Handful of Water ekarri nahi izan dizuet. Panamakoa da Sofia Valdes, artista gaztea, eta folkoinarriak dituen arren, gaurko beste kantuekin alderatuta, esango nuke, popa edo, pop alternatiboa gehitzen diola ere, bere proposamenari, baina ez du sensibilidade eta berezitasunik galtzen bidean. Kantua hau asko gustatzen zait, izan ere nahiko errepika itxaskorra du, intimoa den arren, atmosferikoa ere bada, eta ez dakit, oso berezia egin zait, gutxirekin asko egiten duen horietako bat, eta hori beti da gauza ona, eta oso gertuko eta benetakoa sentitzen dudan kantu bat da, batez ere bere ahotsarengatik, esango nuke. Beraz, Sofia Valdesekin utziko zaituztet, urrengo astera arte, hauxe da Handful of Water. Bitartean, ondo segi eta aio! Lately I've been distracting myself, lock my door, but it don't really help. Tried so hard, pero lo que resiste, persiste. Cannot feel it. No matter what I do, intentions slipping through. A handful of water that I can't hold on to. So I'm walking around, spilling feelings on the ground. A handful of water, a handful of water. A handful of water. What's my problem with getting closer? Find myself in mixed emotions, roller coasters. Don't know how I found myself relying on this. Don't like to admit. No matter what I do, intentions slipping through. A handful of water that I can't hold on to. So I'm walking around, spilling feelings on the ground. A handful of water, a handful of water. A handful of water. They say out of sight, out of mind. That's not what this is like. Go out of sight, out of mind. That's not what this is like. They say out of sight, out of mind. That's not what this is like. They say out of sight, out of mind. That's not what this is like. No, no matter what I do, intentions slipping through. A handful of water that I can't hold on to. So I'm walking around, spilling feelings on the ground. A handful of water, a handful of water. Keep calm and bigarren kafea. Lehen kafea hartu dut, tira, lehen hartu behar da bigarren izan dadin. Iluna da goiza. Atzo ere hartu nuen lo egunak gainezka eginda. Ilezkor da baina kolorea falta zaio gaurkoari. Errepidea gainezka, presak eta maletak eta presak, suaren dantza horpegian eta ni suaz bestaldean. Borrokarako indarra ote duzun galdetu diozu zure buruari, eta ez dagoenetik erantzuna asmatu. Ez ezatela inoiz galdetu, noiz bukatzen den leia galdu bat. Akaso erantzuteko ere beldur izango baitzara. Deitu dizut,
Hirugarrenean hartu duzu. Non zauden galdetu dizut, baina deia eten eginda. Noiz zatoz? Hemen ere ez da erantzunik. Bihark utzi nahi dituzun aitormen guztiak ahaztu nahi dituzu. Amildegi ertzak zerura heldu nahian etorri zaizkizu gogora aspaldiko irudiak. Gaur ez da egun argitsua izango, baina topatu dio diskoni argia. Hitzetatik haratago laino artean ageri den argia. Eta pentsatu dut, egunari aukera emateak merezi duela. Finean, 11 dira amore ez emateko arrazoiak. Gaur, bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, bisaiak. Arrate bakeikoa, Xabier Olano eta Itana Lakuntza gurekin, eta Oier Alsua, bajua jotzen izango dugu gaur, elkarrizketa honi ies eginda, egunon eta ongi etorri iruroi. Egunon, gaixo. Ondaltzarete? Mi esker, bai, ongi. Soinu frogak egin ditugu, denak itxura ona dauka, eta... Bai. Eta formatu berezi honi forma mango diozue. Mi esker. Aitortu beharra... Arregatik. Aitortu beharra daukat, esan zenigutenean, horrelako formato... kuriosoan etorriko zinatela. Nik neuk ere zalantzak egin dituen, esan ze ausarta ez, disko hone daukan komplexutasun eta osotasun horretan, batean bajua, ahotsa, pianoa eta tromboia, baino horrela hori funtzionatzen dizu, Guk ere ez genuen oso garbi, nahiko apustu arriskatu da zen hasiera batean, ez dugulako inoizko formatu honetan, baina batez ere, hori jakinda, atera ditugun abesti gehienak reggae musikan oinarrituak direla, gian horrelako formatu akustiko batean jotzeko aproposagoa iruditzen zitzaigun abesti lasaienak edo hartzea, eta abesti lasai horietan tromboiak zuen batez ere protagonismoa, eta orduan formatu hau hautatu dugu. Tromboiari ere atera bartzaio, soinu goxo eta eder hori, baino atera diozu, pixkat mimetizatu zaretek giroarekin, Aitana, eta uste dut hor lortu dugula, sonido oso gozoa. Naiziko proba horretan egin zaigula pixkat arraroa ez, inoiz ez dugu probatuela, baina gero ja hartu diogu forma eta aurrera eraman dugu. Entzuleok ez da jaipa egiteatik, baina geratu hor, ze laizer entzungo ditugu eurak bi kantu akustiko gurekin egingo dituztelarik. Diskonen sormen prozesuak ez du aurrez idatzitako gidoi zehatzik izan, alaxe dio liburuskak. Gure gidoia hemen amaitu da. Baina, hori nik diot barkatu, gure gidoia hemen amaitu da, baina galderak ez dira faltako. Nik bat zuen mezu horren arira. Etengabe aldatzen ari den talde baten une jakin bat besterik ez du erakusten grabazio honek, diozue. Zemat aldatu da, grabaziotik, gaurdaino, momentu jakin hori. Berez, grabaziotik gaurdaino, logikoki aldatu da, etengabe ari gara aldatzen, baina diskaren barnean ere, bi etapatan grabatu genuen diskoa, eta disko barnean ere guk behintzat nabaritzen dugu lehenengo aldi horretan eta bigarren aldian grabatu genituen abestien arteko ezberdintasunak ez. Grabatu genuenetik ona berez kontzertu bakarra eman dugu, orduan praktikan ezakitze puntutaraino aldatu garen talde gisa, baina batez ere zen haien gure kontzientzia ere lasaitzeko eta batzutan ematen du disko bat grabatzen duzunen jaur iozkortzen dela hori zure identitate musikala nola baita edo, eta agian gure kontzientzia nola baita ere zuritzeko esateko, lan egin hau egin dugu, baina lan hau momentu batean gorputzak egitea eskatu digun gauzatxo bat da besterik ez, eta aurrera eginen dugula. Iezkortzen badazuk, esan duzu, kolorea behintzat ez zaio falta, diskoari. Ez. Zakit, saiatu gara musikalki ere puntuan hitz bat ematen agian, estilo aldetik, egia da reggae musikan oinarritu dagoela, baina saiatu gara gure koloretxo ematen zuk diozun bezala. Reggaea bai, baina uste dut bakoitzaren joera musikalak ere agertzen direla hor. Batzutan koloreak pixkat souleruntzera eraman gaitzake, haize konponketa horietan, pixkat soinu amerikar edo ipar amerikarretatik ere gertuago egon daiteke, harmonikoki ere oso reggaea beratxa, badago horrez, reggaearen legeetan akaso bai, baina beste joera batzutako lekua edo badu diskoak, ez? Bai, hasiera batean reggaea deia nagusi bezala izan genuen arren, hori guztiok ditugun influentziak ere barneatu ditugu, egin ditugun musika, arreglo eta barretan,
Eta orokorrean hori egunerokoan entzuten dugunaren influentzia entzun dezakezue gure diskan eta esan bezala hori hainbat estilo antzeman dezakezue gure jotzeko eran bai arregloetan eta sin más guk barnean daukagun soinu hori ateratzen dugu gero entxegu salat. Aitana, gaur tromboia soilik iritsi da ona, eta aipatu dugu, oso tromboi solista giroan, oso soinu gozoan, baina Adriana Lorenzekin saxoan eta Imanol Burgeterekin trompetan osatzen duzue sekzioa. Nolako izaten da izen lanketa, nolako izan da, disko ontarako? Arregloak sortu, grabazioak, batera grabatu duzue, banaka, gauzoiek ere jakin nahi du. Egia talde honetan aizezko daukagula garrantzia handia uste dut, ez? Hagen beste talde askotan ez dela hainbeste ikusten. Eta gure bestiak edo arregloak egiteko era da, norbaitek asmatu du instrumentalen bat, ekartzen du salara, frogatzen dugu, hauek harmonia ateratzen duten bitartean, guk beste bi ahotsak ateratzen ditugu. Orain zuk frogatu lehendabiziko ahotsa, eta ni frogatuko bigarren, eta hola guztion artean joaten gara. Banuani azpitik, edozu azpitik, eta saltsak. Frogatzen ditugu gauzak, eta azkenean lortzen dugunean hiru ahots bateratuak, geratzen dira horiek. Eta gero, taldeko gainerakoak ere laguntzen gaituzte eta ideiak ematen dituzte, da pixkat guztion lana, elkartzea. Lehen aipatu den aritu gara mikro kanpoan nolabait, entrevista honekin hasi aurretik, badagoela, bigarren kafean bintzat izan ditugula Iruñerriko talde asko urteotan, eta azken aldian bereziki ere, ez da hainbeste xendratarrak egon zirela, hemen egon dira zinez taldekoak, bere garaian eta gehiagotan iritsi diren ibilbeditarrak, burutikekoak ere laizter izango ditugu gurekin, eta askotan agertzen da izen bat, hemen, ez beti, baina Josu Erbitirena, hau izan da, zuen lanketa ekoizpen, nahasketa, grabazio lanketa horretan, beste figura garrantzitsu bat, Kanadan dago gainera oraintxe, mendik besarka da Josu Erbitiri, Olaiarekin, behin edo beste engantzatu dugu ere bateria eta ingenieritza frikikeri eta hitz egiteko, eta lagun dugu etxe honetan, beraz hemendik besarka da bat Josuri, ez zetekit Kanadatik entzuten hariko diren, baina tira, doala hemendik. Nolako izan da berarekin lan hori, eta ze garrantzia ere, horrelako pertsona bat, horrelako musikari eta ingeniari ekoizle bat zuen inguruan egote hori ez? Erantzuten hasi baino lehen, markatu. Hori, garrantzitsua iruditzen zaite esatea, guztiontzat, Oierrek ja egina zuen lanen bat, baina gehienontzat lehenengo aldia zen estudio baten grabatzen, eta egia esan pilo bat erreztu digu lana zentzu horretan. Grabatzeaz gain produkzio lana egin digu, eta iruditzen zait pilo bat ikasi dugula, batez ere oso gaztea gara, askotan iruditzen zaigu zenbat eta informazio gehiago eta zenbat eta gauza gehiago erakutsi jendeari musika hobea dela, eta Josuri esker ikasi dugu bagian informazio hori dosifikatzen, eta ez dakit, lanak fintzen nolabait. Diskoak badu, heldutasun puntu bat, ziurrenik hortxe nekien zeinen meritua zen, zuena ere bada. Egin handi batean. Bai, baina Josuren mezu horiek onartu eta barneratzea ere bada, zeuen meritua, baina diskoak baditu momentu minimalistak. Badago neurria, ez da oso zaila izan den hori. Gauza asko sartu nahi eta pentsatzea, ez honekin abestik funtzionatzen dute. Lan asko mandizu horrek? Gatazka asko egon da? Ez, egia esan da, Josun konfiantza asko jarri genuen, eta horretikan lana eraman arren, hor estudioan izan zen, hori, detaile fin horiek finkatu ziren lekoa, eta hor gure ustez, markatu zen ezberdintasuna, eta proposamen gure ikuspuntutik ona eramaten genuen arren, berak jakin izan zuen hori beste puntu batera eramanez, edo bere aholkoen gatik hori lortu dugu. Hortxe da, berez, aipatu duzu gazteria hori, 18-21 artean zaudete, hemen zaudetenak, behintzat? Ez da talde osoan ere hau konstante bat den? Bai, taldeko zarrenak 23 ditu. Bai, 4. 24, bueno.
Bueno, bez, 24 urte Imanol Burgete trompetistak, eta denak hortxe 18-24 nolabait horkila horren barruan, eta gehientsuenak behintzat musika ikasketak egiten, izan grado profesionala edo goi-mailako gradua, baina bueno, konservatorioan egurra sartzen. Guztiak ari gara musika ikasten, orain bai batzuk bakarrik musikan zentratuak, eta beste batzuk beste gauzekin, beste ikasketekin batera ikasten ere. Ez bagaude taldeko bi gaudela orainik erdi mailan, baina bueno, badugu goi mailara joateko intentzia, eta gero gainerako guztiak daude goi mailan ja batzuk bukatzen, eta beste batzuk haien bigarren urtean. Noait entzuleak okatu ere egingo dugu, goi mailako ikasketak zenbat urtez luzatzen dira oraintxe, 4 urteko epe batean, dena ondo balin badoa, eta horrainoko bidea beti egin beharrik ez dago, baina askotan egiten da, gradu profesionalarena, zenbat urtetan egiten da oraintxe? 6 urte. 6 urte. Baina baduzu aukera egiteko 2 kurtso urte berean. Orduan, dena oso ongi parentesi artean, Aitana oso ikasle hona da, eta dezake edo zeinek egin. Bai, ulertzen dut, baina bueno, egin daiteke. Zure goi mailarako iritsiera noizko daukazu hor ikusita, Aitana? Aurten ari naiz egiten 5. eta 6. maila beraz bukatzen dut aurten, eta nire ideia da urrengo kurtsoan basartzea. Dena ondo jaten baldin bada. Espero dugu dena ondo joango dela. Hemen hitzetan agertzen zaigu Jose Luis Otamendi, gero Goiurik egingo ditu hitzen azterketa hori egingo du, eta ikusten dut hemen denak Xabierri begira jarriko direla. Ez? Hala izango da? Bueno, bai, ikusiko dugu nola gertatzen den hau. Reggae aipatu duzu, eta bueno, garbi dago abizen hau jartzeko ere arazorik ez daukazuela. Batzutan izaten da, ez dugu gure musikari abizeni jarri nahi, eta garbi duzu zergatik izan da reggaea, hainbeste tal jende ere, pixkat estilo berean kokatzeko gaitasuna nondik atera duzu. Egia da, gai nahiko delikatua dela, eta zaila dela askotan 8 pertsonaren izenean hitz egitea, ezak ize puntutara inon dugun guztiok hain finko reggaean oinarritutako identitate hori. Baina bueno, egia da, nik uste guztiok ados gaudela, taldearen sorrera erregean oinarritu zela, eta horrek ezakit, asko baldintzatu duela gero taldeak izan duen jarduna. Eta lehen esan duguna, badaude beste kolore batzuk ere, baina arro esan dezakegu, eta nik uste nahiko nabaria dela diskoan regeak eragin handia izan duela egin dugu musikan. Patroi ritmikoetan adibidez oso garbi ikus daiteke hori, baina ikusi ere egiten da, agian urrengo disko batzuetan reggae hain erdigunean ez egoteko aukera badagoela. Zuen buruan ere badago hori akaso gerta litekeela? Izan daiteke, ez dakite, oraindik ez gara sakonki hasi abesti berriekin, izan daiteke agian reggaea urrunago izatea, baina izan daiteke, beste aukera bat izan daiteke ere, claro, reggae mota pilo bat dago. Oso estilo anitza da berez. Orduan, reggaearen barnean timbre berrien bilak eta moduko bat egitea ere agian aukera posible bat da. Tira, laizter lehen kantu bat eskatu beharko dizuegu, 2 kantu joko dituze gaurkoan. Zein izango da eskeniko diguzuen lehenengoa? Lehenengo azken abisua izanen da. Eta azken abisuaren inguruan entzuleak zerbait jakitea nahiko zen nukete, kantuak aurkezpen bat behar du, zerbait kontatu nahi duzu, edo ez? Ni behintzat ez nahiz oso, letren esanaiari buruz hitz egitean oso zalea, baina, bueno, bai, moldatuko gara. Ez, baina horrela parentesi moduko bat egite aldera, eta bin galdetuta, ezakitagian kaos egoera batean edo kontestu katastrofiko baten barnean elkar maite duten 2 pertsonen arteko bilaketa bat dela esan dezakegu. Ziona, badago argazki bat nahiko ikono klasikoa izan zena. Bota? Ergo Juri. Baina nahiko dezu, bi hitz esango dezu urdina eta behatza, eta sortu beharko dugu zeitan argazkia. Gure bizitza da pixkat horrela. Ni azten naiz esaten zerbait, falta zaizkit igual erramintak bukatzeko esaten hori, txoin, behak esaten du.
Taylor Swift ez dena. Osea, hoi da bere. Eta gero Eta zuk esmatu behar dezu zein dan. Zein den. Baina ez dizu esaten den Australiako abeslari bat edo den... A ber, etzen horrela izan zen alderantziz. Nola abestea, Miley Cyrus ez dan abestea. Eta zuk esatzean, Taylor Swift, hori, oso ondo. Vale. Bueno, asmatu zuen. Asmatu zuen, bai, beti asmatzen du. Inigoren buruan, bi referente daude. Bada argazki bat, ez dakit ziur kokatzen, baino estatu batuetan izan zela esango nuke. Istiluak, polizia, sua, karga polizial zerri horietakoak, eta lurrean bikote bat elkar musukatzen. Vale. Ez, pixkat kanto gekarri nau argazki untara. Justu, kasu honetan ez du zertan izan behar harreman, amodiozko harreman bat. Baina bada, ez, kaosaren erdian pixkat amodio... Gero galdetuko dizugu ea ze irudien esanen diguzu. Bale, bai galduko dizuet. Aizue, zoazte gure set akustikora eta lehen kantu hori entzuteko moduan izango gara segituan entzuleok. Ados. Ui, hau ez da nik nahi nuena, hau da jingela, hau bai. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Bisaiak taldea eta joko diguten lehen kantua. Azken abisua. Hortxe bai jaun Andreok, lehenengo kantu eskaini digute, eta badatoz gure entrevista setera bueltan, Bisaiak taldeko lagunak Goiuri argazkia topatu duzu gainera. Topatu dut. Erakutsi dizaiek egun? Vancouverreko musu. Bueno, nik ipar Amerika, estatu batuetan kokatut, pixka gorago barkatu. Bai. Gero erakutsiko diat orain
Vale, ordenagailuan mugituko. Zelako lanak eman A ver, vale, horri mugitzeak. Vale, orain txegingo dut. Jesus. A ver, hemen. Ikusten duzu. Zaguna. Bikote bat lurrean botata eta Begira, vale. polizia karga eta, bueno, Vancouverren izan omen zen. Ez genuen ezagutzen. Moneko intzat, ez genuen ezagutzen. Ez bai, urte batzuk dira mitiko izan zela, eta urte batzuk desagertu ere egin zela. Tira, bueltan dauzkagu gure entrevista setean, lehen kantu hori entzun dugu, aiz ez ondo geratzen zaion zuen musikari formatu hau. Lehen ere ipatu dugu, baina orain entzulek entzun dutela, funtzionatzen du, goxotasun horretan. Bueno, hori, lehen esan dugu bezala, apustu arriskatu xamarra izan da, eta zuk ere esan duzu bezala, ez genekien zer gertatu behar zen oso ongi, baina, bueno, zerbait atera da. Esaten dute, bueno, nik hau hainbat musikari entzun dietzuk, batzuetan kantuen atzean, kantua dagoela eta beste batzuetan ez dagoela kantua. Eta kantu bat badagoen edo ez dagoen konturatzeko, azentzarela instrumentuak entzen, eta kantuak jarraitzen badu funtzionatzen, hor kantua dagoela. Beraz, uste dut, hau badela nolabait erakusle, guztiaren produkzioaren azpian kantuak daudela. Nola sortzen dira kantu horiek? Lehenbizka bat azaldugun bezala, orokorrean Xabierrek entxegura ekartzen du letra bat, eta horren gainean harmonia bat jartzen zaio, ni moldatzen naiz ere melodiarekin, eta aizezkoek egiten dute haien lana, harmonizazioekin eta bar, baina orokorrean hori, guztion artean sortzen dugu abestiak, sortzen ditugu abestiak, eta lan hortan hori denak gaude zerbait, zertxo bait gehitzen, oierrek bere mobidak ere proposatzen dizkigu, bueno, eski guztion artean sortzen da, ez dago ezakit. Bai, guzti ziregita, guzti honi. Bai. Zeona, non dago lokala? Iruñan. Iruñan bertan. Aldezarean, bai. Eta zuek bakoitza nongoak zarete? Hola, azkar xamarez azaldu badaiteke. Denak Iruñakoak zarete edo pixkat Iruñerrikoak gehiago, ez? Iruñeko aldezarrekoa garen bakarrak aitan eta biok gara. Eta gero... Ni garezkoa, Imanol Elizondokoa, Adriana Mendigorria, ezakit zautzen dut. Bai. Eta Oier Errotxopeakoa. Eta Irene Uartekoa. Eta Eneko Tafa. Eta Eneko Tafa. Beraz, da pixkat Nafarroako selekzioa, ez? Bueno, behintzat, Nafarroako eskualde desentetakoak zaudete. Iruñerriako taldea esan dut, baina uste dut talde Naparra esan bartzei zuela, akaso hori zintzoagoa dela, ez? Eta guk berez, tokiko guztietan jarria dugu Iruñerriko taldea, baina gian aldatu behar dugun talde Nafarra. Lokal hor dago, ikasketak hor burutzen dituzue, akaso funtzionatzen du, baina hala da. Tira, minutuak ere aurrera doaz, eta ez nuke nahi letren inguruan estu aritu behar izatea, beraz, iritsi da momentua ontarako. Bikain. Sarraskia. Hau beldurra. Eskatu genion kandidori ahotsa jartzea, pixkatzuek beldurtzeko, baina gero goiuri galdera gozak egiten. Lortu duzu. Gainera, oain pena ematen dit galderak egitek, ze, nola, etzaidan gustatzen, letren inguruko galderak erantzutea. Zugota. Vale, venga, hasiko naiz da gaina, hasiko naiz, hola, pixkat bihurri sentitzen naiz, eta abesti batean diozue, tontorrera iristeko diru goseak usteltzen ditu gu guztion ametsak. Beste musikari batzuetaz ari zarete? Musikari handietaz? Ona zinezkoak etorri ziran lokatzetan sartzera. Beraz, erantzun zuten dena. Ez pentsatu hemen, aterago zaretenik derrositas. Ez, esaten dut niri hain justu, igual orain entzun dudan unean, hori etorri zaidalako buruan, aste honetan elkarrizketa asko izan ditugulako gure artean makro kontzertuen inguruan, eta horren inguruan, eta orduan burura etorri zaidana da, tontorrera iristeko diru goseak usteltzen ditu guztion ametsak, hori etorri zait burura. Eta orduan horregatik galdetzen nuen, baina bueno, ez dakit, sakondu dezakezuen ideia honetan. Berez ez da duela gutxi idatzitako letra, izan zen idatzi genuen lehenengoa ez badan ikuste. Eta egia esan orokorren ez du musika eszenari buruz hitz egiten, izan daiteke, baina nik uste modu generikoagoan
idatzi izan zela letra hau, eta noski musikan ere denetarik dugu, eta musikan gertatzen ari den edo, jende askok duen joera ere, baitzauen barnean sartu dezakegu, baina ez bereziki ez da inoren kontrako inglesez esaten den bezala heita edo. Bifa. Ez da inoren kontrako bifa. Oso ondo. Gero, ikusi dugu kontzeptu batzuk errepikatu egiten direla edo imaginario batera eramaten gaituztela, eta kalea, iria, kale kantoia, errepidea, agertzen direla behin baino gehiagotan. Oso kalean idatzitako diskoa da. Bai, ni Iruñekoa naiz, betianik bizi izan naiz Iruñan, eta agian alde horretatik ere eragina izan du, Iruñekoa izateak eragina izan du agian letra idazterakoan, baina orokorrean, gero ere agian errepikatuko dute esaldi hau, badira letrak agian mezu zehatz bat igor nahi dutenak, baina kasu askotan ere letra hauek bilatzen dute agian estetikoki polite iruditu zidan egoera bat edo kontestu bat azaleatzea edo irudikatzea. Eta askotan, hiriaren edo inguru urbanoen erromantizaziorako joera txiki bat agian izan dut. Letretan, izan dugu, talde gisa. Osando, eta beste kontzeptu bat ere, errepikatu dena baina gehiagotan bada eriotza, ez? Eragiltzen arrizko bola hilgarria, hegazkin hiltzaile baten azken abisua, ikuskizun katastrofikoa ere aipatzen duzue. Mundua ikuskizun katastrofikoa da. Gaur egun nahiko, esan dezakegu, ez? Baina kasu honetan ere, hori da nik egiten dudan rapa, eta kasu honetan, alde batetik, bi gauza aipatu nahi dut, anari piloa gustatzen zait, eta egia da, askotan inspirazio bilana bienean, anarira jotzen dudala, eta bere letretara, eta nahiko katastrofikoa dira bere letrak, eta agian hori dena baitu daiteke. Baina, kasu honetan ere, nik uste estetikoki politeru ditu zitzaidan kontestu batera jo nuela, eta ez hain mezuzeatu batera. Pentsa, barkatu baino, anarik atzo kantua kaleratu zuen, bere bira amaiera aurretik olako single bat, eta zer eta txikizio hau dena deitu zion. Honek konfirmatzen du zure tesia, ez? Anari da, Bai, ez daukagu azaldu beharrik, ez da? Bai, ez genuen espero ospakizun bat. Anarik beti tristuraren aldarrikapena egiten dut, eta asko gustatzen zaigu. Eta azkeneko galdera egingo dut, Ez ara ingaizta izan, orengo. Ez eta naiz izango, azkeneko galdera da errexena. Jakin nahi dut pixka bat, izar bat abestiaren hitzak Jose Luis Otamendik egin ditu, eta kolaborazio honen inguruan, zergatik Otamendi, nolako izan den prozesua, hori. Jose Luis Otamendi nire aitaren lehengusua da, beraz nire osaba. Eta nik uste nahiko presente egon direla bere liburuak etxean betidanik, nire aitak bere liburuak ditu etxean, eta irakurri izan ditut, nizuinka bere poesiak, eta ideia politeru ditu zitzaidan, olerkigile paregabea da, eta politeru ditu zitzaidan letra bat hartzea. Egia da askotan zaila dela poesia bat moldatzea agian gure abestiak izaten dituzten egituretara, estrofa, estribillo, ez dakit zer, baina aurkitu genuen hau nahiko ongi moldatzen zena, 4 estrofatxo ditu, eta lortu genuen moldaketa egitea. Zoragarri. Zamaro ari gara entzuten, 11 gara amore zenbateko arrazoia, badago argia, lehen aipatzen honen sarreran, disko honetan ere, eta batez ere letretatik aratagoren musikan badago argi hori. Argia ikusi du diskoak, zuzenean gutxi ikusi zaituztete, baina galdetu barri zuet kontzertuen inguruan, noiz datoz, noiz dira, zer daukagu esku artean? Hurrengoa aske jaialdi hortan izango da, abenduak 27, eta horren, bai. Bueno, beraz, bisaik ikusteko aukera oraintxe, abenduak 27. Bai, egia da orain justu neguan ez dela hainbeste kontzerturik egoten, hasi gara ja lotzen markatu zenbait kontzertu, oraindik ezin dugu azalpen askorik eman.
Ondo da. Ba, entzuleok jarraitu sareetan, bisaiak eta joango zarete jakiten euren berri. Eguerdik 12 gertu ditugu eta agurtzen hasi beharra daukagu, baina tira, mila esker lauoi gaur gurera etortzeagatik, jarraitu jotzen, jarraitu musika egiten, urrengoan zatoztenean ja denak superiorren egongo zarete, urrengo disko orkestera, eta jarraituko dugu formato bereziekin jolasean, ze bigarren kantu bat eskatu behar dizuegu, eta uste dute bigarren kantua izar bat izango dela. Zerbait kontatu nahi duzu izar baten inguruan, hau librea da, berriro diot, librea da. Hori, Jose Luis Otamendik egindako letraren abestia da, eta besterik gabe, ea guztoko da. Laukote hobetu esan da, nahiz eta hoi errore entrebistatik kanpo geratu zaigun, mila esker, eta zoazte, gure zeta akustikora nahi duzuen arte. Entzuleo, gu bihar goizeko 10:05 bueltan izango gara, baina eguerdiko 12:00 bidean, oraindik bisaiak taldearekin gozatzeko aukera izango duzue, gure entrevista akustiko honetan. Laukote, mila esker eta nahi duzuenen. Esnatzen da argi egiteko urrun egizaude itxasoa hor da bila metxak dantzatzen da izar bat piztu da kalean
Keep calm and bigarren kafea.